Geografia konplexua eta batzuetan kalteak eragiten dituzten egoera meteorologikoak izaten duen herri txiki honetan, erakunde arteko sistema konplexu bat arduratzen da zure segurtasuna zaintzeaz. Larrialdiei aurre egiteko eta babes zibilerako euskal sistema. Dispositibo hori erakunde eta zerbitzu ezberdinek osatzen dute. Horien artean, ertzaintza, udaltzaingoa, udal eta aldundietako suhiltzaileak, Osakidetzako larrialdiak eta voluntarioak daude. SOSDEIak Euskadiko larrialdia koordinatzeko zentroa lanean aritzen da etengabe. Hortik, lurralde osoko larrialdiei erantzuten zaie eta larrialdia koordinatzeaz arduratzen dira. SOSDEIak egunon, zeretatzen zaio? Hormen artean, 200 profesional egoten dira. Herritarrei urteko 365 egunetan eta eguneko 24 orduetan arreta eskaintzen. Europa osorako komuna den 112 telefonoaren operadoreek larrialdi dei mota guztiak jasotzen dituzte. Lehen kate maila dira horiek, antolaketa bikaina eta ibilbide luzea daukan eredu horren barruan. Izan ere, urtean zehar, 112 zerbitzuak 800.000 deiri baino gehiagori erantzuten die, eta 200.000 gertakari inguru kudeatzen ditu. Baina SOSDEIak zerbitzuan deiak jasotzeaz gain, beste hainbat lan ere egiten dira. Izan ere, SOSDEIaken gertakari mota sailkatu ondoren, operadoreek modu automatikoan bidaltzen dute egoera bakoitzean egokia den zerbitzura, eta mobilizatzen diren baliabideen arteko koordinazio eta jarraipen lanak egiten dituzte. Ez dago improvisatzerik. Larrialdi egoera guztiak desberdinak dira. Bakoitzak berezko ezaugarriak dauzka. Aldundietako eta udaletako suhiltzaileak esku hartzeko prest egoten dira beti. Hiriko suteen eta baso suteen konplexutasuna dela eta, sute horietan pertsona kopuru handiak esku hartu behar izaten du. Profesional horiek jakin badakite segundo guztiak aprobetxatu behar direla eta ezin dela ezer ausazkoa izan. Osakidetzari abisua pasatu diogu. Larrialdian arreta medikoa behar bada, laguntza deia Osakidetzako larrialdietako osasun arloko langileei eta medikuei helarazten zaie. Hortik aurrera, berehala beharrezkoak diren langileak eta baliabideak mobilizatzen dira. Ertzaintzak zein udaltzaingoek lagundu egiten dute larrialdiekin eta pertsonen eta ondasun materialen babesarekin lotutako zerbitzu asko eta askotan. Haien laguntza logistikoa jasotzea nahitaezkoa da gertakari mota guztietan. Halaber, Gurutze Gorriak larrialdien eta hondamendien biktimei erantzun integralak eskaintzen dizkie. Eta premiazko osasun garraioa, unitate albetarra eta kostaldeko hainbat basetan banatuta dauden itsasoko larrialdietarako baliabideak ditu. Era berean, DIAK erreskate talde berezia dauka eta horrexek larrialdi handi eta hondamendietan biktimak sailkatzeko postuak eta kanpaina ospitaleak ditu. Baita ambulantzia medikalizatuak, lur orotakoak, kuadak, txalupak eta eskalada eta urpekaritza egiteko materialak ere. Euskal Espeleologoen Elkargoa espeleologo voluntarioz osatuta dago eta Leizen barruan lan egiten dute, lurrazpian gertatzen diren istripuetan laguntza emanez. Euskadiko laguntza txakurren taldearen helburu nagusia da gida batez eta txakur batez osatutako taldeak prestatzea. Mendian galduta edo zabor edo elurrazpian harrapatuta dauden pertsonak aurkitzeko. Babes zibileko voluntarioek zerbitzu operatiboei laguntza ematen diete, zerbitzu horiek eskatzen dutenean eta larrialdiaren eraginpean daudenei arreta eskaintzen diete. Ostatu ematen edo evakuazio edo hornitze lanetan. Euskadin urtean zehar egiten diren ekitaldian hitzetan laguntza preventiboa ematen dute, eta hori egiten duten lan handiaren adibide txiki bat baino ez da. SOSDEIak Euskadiko larrialdia koordinatzeko zentroan badakite alarma edonoiz eta edonon ager daitekeela.
Baina gertakaria konplexua izan da ere, operatiboek profesionaltasunez eta teknologia aurreratuarekin erantzuten dute. Gertakariaren lekua edozein dela ere, aginte postu aurreratua lurraldeko edozein tokitara heldaiteke. Barruan, hori gertatzen bada, adituek operatiboa zuzendu eta erabaki egokienak hartzen dituzte. Egitura horren baitan, larrialdiei aurre egiteko eta metrologiako zuzendaritzaren teknikoak elkarlanean aritzen dira, dena behar bezala joan dadin. Sistema osatzen duten zerbitzu ezberdinen artean, nabarmentzekoa da plangintza zerbitzua, zeinak larrialdietarako eta autobabeserako planak prestatu eta jarraitu egiten dituen. Eskuartze arloak berriz, larrialdiak gertatzen diren gune geografikoan bertan zuzendu eta koordinatzen ditu. Era berean, koordinazio arloak larrialdiak koordinatzeko zentroak kudeatzen du. Eta azkenik, metrologia arloak Euskalmet, Euskal Metrologia Agentziaren bidez eta SOS-deiakekin etengabe koordinatuta, arreta muturreko fenomenoen iragarpenean jartzen du. Batzuetan, muturreko fenomeno metrologikoek eragiten dituzte gertakariak. Muturreko egoera horietan, Euskalmeten iragarpenak egoera horiek agertu aurretik aztertzen dira. Horrelakoetan, deitzen diren krisi mailetan. Orduantxe, aktibatzen du segurtasun sailak abisuen sistema, semaforoaren koloreetan oinarritutakoa. Abisu horia, alerta laranja eta alarma gorria, antzemandako fenomenoaren arrisku mailaren arabera. Dena den, prebentzio lan hori ezin liteke aurrera eraman komunikazio onik gabe. SOS-deiakek eta Euskalmetek beren Twitter kontu propioak dituzte, eta horietan herritarrei denbora errealean ematen diete muturreko egoera metrologikoen eta babes zibilaren arloan gertatzen denaren berri. Sare sozialen arloan, hain zuzen ere, Euskadiko bosten voluntarioek lan garrantzitsua eskaintzen dute, batez ere gezurrak eta zurrumurruak antzemateko eta ezabatzeko. Eta abanguardiako teknologien arloari dagokionez, SOS-deiaken APP-aren bidez, botoi bat sakatuta, bat-bat-bi telefonoarekin harremanetan jartzeko aukera dago. Eta entzuteko edo hitz egiteko desgaitasunen bat daukaten pertsonak ere, komunika daitezke SOS-deiakekin, grafikoen bidez eta operazio pantailetan zuzenean agertuko den chat baten bidez, eta horrela, pertsona horiek egoki deritzoten informazio emateko aukera izango dute. Zuk bizitza normala egin, geuk zainduko zaitugu. Larrialdiei aurre egiteko euskal sistema. Gure naia, zure segurtasuna.